ikusten hasten denean, urrunean. Hostoak erortzen begiratzea, igande euritsuak udazkenean, leioan jarrita gela barruan. Gogoko dute lurrak neguan, erakin dakarren lasaitasuna, denborak erditu balitz bezala. Eta zo, beti pentsatzen zaio, hostoen erortzean, loretan, benetan, izarren mintzatzean, euritan tabakoitzean, benetan. Begira, odeien itxurak ulertu nahian, guztiek daukate zer esanen bat, bilatzen bada.